Lehendakariak bi kezka nagusi lotu ditu. Enpresen lehiakortasuna eta gazteen lan aukera. Horretarako ari da Jaurlaritza lantzen datozen bi urterako lanbide heziketa estrategia eta gaur lehen aukera izeneko egitasmoa aitzindari bat aurkeztu du. Programa honen bitartez 2014 urtean datorren urtean lanbide heziketako eta unibertsitateko 5000 bat gazteri prestakuntza hobetzeko aukera emango diegu. Enpresetan ordaindutako praktikak eginez. Gure gizarte aldakorrean, lanak eta ikasketek gero eta lotura estuagoa dute bizitza osoan, eta helburu hori azpimarratu du hezkuntza sailburuak. Euskal gizartearen formakuntza hobetzea, hasierako etapetan eta bizitzan zehar, bultzatu beharreko hobekuntzetan inbertitzea, gure gaur egungo ongizatean eta etorkizunekoan inbertitzea da. Enplegu sailburuak bere aldetik, enplegua eta lanbide hezkuntza uztartuko dituen sistema bat aldarrikatu du, behin-behineko lan aukerak bizitza osorako trampa bihur ez daitezen. En todo caso sea a la empleabilidad para toda la vida. Topaketako 600 partaideen artean, bada Europa osotik eta Egiptotik ere etorritako talde bat, eta sarrerako hitzaldien ondoren, lanbide hezkuntzako berrikuntzan sona lortzen ari den Errenteriako Teknika Zentrora egin dute bisitaldia agintariekin batera.